Bueno, ba, egun on danoi eta 444 eskerrak emon gaurko prentsaurreko honetan parte hartzearren eta zelan ez eskerrak emon baitxe be Busturialdeko udalerrietako alkate eta ordezkari guztioi. Bueno, ba, gaur aurkezten dugun ekimen edo hitzarmen honen ekitaldi honetan parte hartutiarren izan be oso garrantzitsua da gaur agertzen dugun bateratasun hori, hori dalako hitzarmen honek bestiek beste balioen ipinten dauen ardatzatariko bat. Bueno, nik azpimarratu gureko neuke gaur hemen aurkezten dugun hitzarmen honek azpimarragarriek dizen hainbat aspektu dakozela, ezta? Baina apur bet atzera begirada bat egin gureko neuke, atzera begirada horrek laguntzen dauelako egindako ibilbidie balioen imitzie eta ibilbide horretan ikasi dogune eta egingo dogune be azpimarratzie. Gogoratu behar dugu 2013en hasi ginela gaur hemen aurkezten dugun lanketa honegaz, hau da gazteria arluetatik, gaztientzako politika integralak lantzeko lanketa horretan. Orduen 2013garren urtien, dala Hurremendi bitxartez edo dala, udalerrietako gazteria zerbitzuen bitxartez, apostu bat egin gendun Gaztedi Busturialdea ekimena martxan ipiniz. Ordutik hona esandako moduen lanketan sakonduz joan gara eta lanketa sakontze horretan, argi eduki behar dugu ekimen desberdinek martxan ipini doguzela, baina ez hori bakarrik, gizartia azken baten eraldatzen dau, gazterize bera be eraldatzen dau, eta eraldatzen gagozen heinean gure beharrizanak be aldatuz doaz. Horrek zer esan gura dau? 2013tik hona esperientzi bat hartzen joan gari zela, eta gaur hemen bagagozen horregaitik dala. Ibilbide bat egin dugulako, ibilbide horretan ikasi egin dugulako, eta ikaste horrek erakutsi doskulako bide zuzenetik goazela eta aurrera jarraitu behar dugule. Beraz, argi eduki behar dugu, eta hemen ordezkatuta gauzen ordezkari guztiok eta udaletako ordezkarizeri eskerrak emoten hasi nahi, baina Bizkaiko Foru Aldundia be aipatu behar dugu hitzarmen honetako pieza klabetariko bat Bizkaiko Foru Aldundia be bera dalako, eta horrek posible egiten dauelako. Bueno, nik uste dut bai, instituzio guztietatik, bai erakunde guztietatik argi eduki behar dugule eta argi daukagule gaztiek oraina eta etorkizune dizela. Eta kasu honetan gaztiek dizela Busturialdeko oraina eta Busturialdeko etorkizune. Zer esan gure dago horrek? Identifikatu behar duguzela gaztiek arlo desberdinetan daukien beharrizanak, zertarako? Arlo desberdinetara bideratutako politika guztiek gaztien ikuspuntu hori integratuta eukin ahal izateko. Zereri buruz berbetan gauz? Bueno, zeharkakotasuneri buruz, transversalidadieri buruz. Gaztien politikak ez diez arlo batera mugatzen, gaztien politikak arlo eta beharrizan desberdinetara luzatu behar doguzelako. Eta hori da gaurko hitzarmen honek be, balioen imitzen dauena. Esandako moduen, gure lana hitzarmen honegaz izango da beharrizanak identifikatu, ekintza planak aurrera atara eta beharrizan horreri aurre egiteko iniziatibak martxan jartzie. Hori da gure konpromisue, hori da gaur hemen aurkezten dugunegaz berresten dugune. Enplegue, ekintzailetasune, emantzipazioe, parte hartzie, baina baita be, aprobetxatu gureko neuke aukerie, balioen imitzeko beste foro batzutan, eskualde honetan, hainbat lanketa egiten gauzela, bestiek beste garapen ekonomikoegaz loturiko plan bat lantzen gagozala. Eta garapen ekonomikoegaz, gure eskualdeko garapen ekonomikoegaz lantzen ari garan plan horrek, eta gaur hemen aurkezten dugun gazte politika integralatarako, hitzarmen honek lotura zuzen bat eduki behar dauie. Gure gaztiek prestatu behar doguzelako garapen ekonomiko horretako, ardatz nagusietariko bat izateko. Beraz, foro desberdinetako lanketiek bat egin behar dau zertarako gure eskualdeko oraine eta etorkizune landuteko. Esan dut hasiera baten ezin neikela, aipatu barik itxi ekimen honek edo hitzarmen honek, aspektu azpimarragarri desberdinetako zela, ezta? Eta zeintzuti ez? Bueno, lehenik eta behin gure gaztiek entzun, ezagutu eta euren beharrizanari erantzun bet emotera datorren ekimen bat dala, gazte politika integralak landutera eroango gaitzuena, esandako moduen arlo desberdinetan gaztien ikuspuntua txertatzera eroango gaitzuena, baina niri pertsonalki asko gustatzen jaz balizuen imitzie alkarlana eta konpromisue. Eta hitzarmen honek zeozer balizuen imitzen badauen edo erakusgai imitzen badauen da, hemen gagozen edo ordezkatzen dugu zen 18 udalen arteko alkarlana eta instituzio lokalan eta foru aldundien arteko alkarlana. Alkarlana dalakon bermeriko biena proiektuek, Efizientek izan daitezen, proiektuek bide onetik joan daitezen, eta gaurko eta etorkizuneko politikak benetan egokizek izan daitezen. Beraz, hori guztize ordezkatzen dau hitzarmen honek, eta horregaitik plazer bat da gaur Bermion aurkezpen hau egin ahal izatie, hainbat ordezkarigaz, aldundizen presentziegaz, eta hitzarmen honen kontekstuen. Beraz, eskerrak emon udal guztizei, eskerrak emon Bizkaiko Foru Aldundizeri, uste dut, badaukagula tresna bat lanien jarraitzeko, urtietan landu dugun tresna bat eta orain lantzen jarraituko dugune. Ganera dotazio ekonomiko bat, eta azpimarratu gureko neuke urte bireko hitzarmen honetan, 222.000 eurotik gora eukiko doguzela gazte politikatara bideratuteko, eta gero beste ordezkari eta teknikari batzuk sakonago azalduko dabe zeintzuk dizen ekimenak, baina uste dut azpimarragarria dela diru kopuru garrantzitsu bat eukiko dogule, bertatik 70% Bizkaiko Foru Aldundizegaz lortutako akordu edo lankidetza horretatik bideratzen da, eta gainontzeko 30%, 18 udalok imitzen dugune, beraz, jarraitu daigun alkarlanien, jarraitu daigun, gaztien politika integral eta transversal horrek sustatuten, eta ez naiz gehiago luzetuko, eskerrak emon ordezkari guztieri, eta, aukera bikain bataku, eta orain arteko bidetik jarraitu dagun lantzen. Eta gehiago luzetu barik, Lourdes Gernikeko ordezkarieri emongo dotzat berbie. Nik esan asko gehiago komentateko ari zen partetik, gehienak berak egin dio komenteu. Nire euskeri batua ez da horrenbeste ona, ni antzinekoa naz esateko moduen, baina, bueno, esan dago moduen, 2013n, engu ze gaztedi beze Busturialdea proiektu, eta hori beze eskualdeko herri batzuekin eta Bizkai foruko aldundiak. Gaur egunien, 18 udaletxeek beze sinatu diez ez sartuteko, 2022reko, 2023 eurek, ekimenarentzako. Gernika Lumoko udala, proiektuen sistema eta eskerrik asko ez da, mankomunidadien lanien fruitua emango gun habe da. Gure eskura dagoen gazteri eman zen pasioa da berdin lan garapena eta gu ere gauz. Laguntzeko gaztieri prest gauz, entzuteko zure euren nesesidadiek eta emantzipazioa esan beharko dien. Así que, ahaztu barik, Gernika beti egongo da euren partez. Proiektu guztiekin ja lotuteko eta kejak edo ezer badazen edo, ja, txik. Pues horixe, porque gehienak pentsatzen dut ia repasatzen dauela. Eskerrik asko danori. Bueno, egun on danori, aldundi eskualdetako udal ordezkarizeri eta berton batu zarien guztiz. Gaur Busturialdeko herri txikizen ordezkari modure, Ereñoko udal zinegotzi modure eta hitzarmen honetako herri txikiek batzen dabezan Hurremendi Landa Garapen Elkarteko lehendakari modure, Bizkaiko foru aldundixegaz, Gaztedi Busturialdea hitzarmen hau, sinatziek herri txikixontzak dekon garrantzixe aipatu nahiko nuke. Ez dire momentu errezak, inontzat, baina gaztientzat gitxiago. Lan mundue, ikasketak, bidaiatzeko aukerak, lagunarteko harremanak, azken baten eurek sortzeko behar dabezanak, pandemia ostien, danak hankaz gora joan diez. Beti entzun izen da gaztiek etorkizune diesela, baina gaztiek momentu honetan gaur dire garrantzitsuek eta gero etorkizuneri aurre egiteko. Guk, baina gehien bat eurek nahi daben gero hori eraikitzeko gaur emon beharriak ez beharrezko erremintak. Herri txikixetatik askotan urrun ikusten dabezan, laguntasun eta biherri zen horrek asetzeko aukerak emoten jakizela argi ikusten dugu Gaztedi Busturialdea proiektu honegaz. Urtiek joan eta urtiek etorri, gero eta gazte gehiago hurbildu eta parte hartzen daben proiektu bat euren udalak eta Bizkaiak holan babestiek garrantzitsua dala deritzogu. Askotan, berba potoloz beteten jaku agoa, ekintzailetza, enplegugarritasuna, konpetentziek, baina hori dana benetan jarri dugu gaztien eskure eta era errez baten proiektu honegaz eta hurrengo bi urtietako be asmo bardinegaz gatoz. Batetik, gaztienari euren kabuz mundure urten behar daben momentu horretan, institutotik edo formakuntza profesionaletik eta unibertsitatera pausu horretan, gaur egun dauzen aukera erreal eta posible guztiek erakutsi nahi dotzaguez. Eskualde baten berrikuntza hor be hasten dalako, geure gaztien formakuntzan. Bestetik, gaztieri lan mundure hurbiltzeko aukera ezberdinek emotie bakotxak berak behar daben modure, eskualdeko enpresetan praktikak eitzeko bekak izan leikez, prestakuntza zehatz hau bat izan leike bertoko enpresa baten kontratazio konpromesuegaz, edota norbere enpresa propioa sortzen lagundu. Baina ideia lehiaketa bidez, baina gazte enpresak sortzeko laguntzak emonda. Aukerak eta erak asko die, gure gaztiek beste. Eta guzti honetan eskualdeko enpresak be eskertuko neukez. Eurek be proiektu honetan sinisten joan direlako eta eurek gabe ezin dalako egin. Eta horixe da guk Gaztedi Busturialdea proiektuen ikusten dugune. Gaztiek eurek zentru izenda, eurek urtez urte eskatzen joan direna sortzen joan garela eta horrek eskualdieri be aberastasun bat emoten dotzola. 2012en, lehen Aritzek esan daben moduen, Bizkaiko Foru Aldundien eskutik hitzarmen honera hasiera emon jakonetik eta hona, Bermio eta Gernikegaz batera hainbet herri txiki gara proiektu honetara batu garenok Hurremendin bateratute. Gaztedi Busturialdea proiektu honeri gure herritarrentzat onurak ikusi dotzaguzen udalak gehitzen joan gara eta aurten be batu jakuz, bai Muxike, bai Erregoitxi eta bai Elantxobe be. Ongi etorri danari. Azkenengoz, berriro eskertu Bizkaiko Foru Aldundieri, barriro be proiektu honetan sinisten eta jarraipena emoteko aukera luzetziarren. 2 urteko hitzarmen hau sinatuz. Bizkaia gaztiek 2030 Busturialdeko gaztiekaz be egingo duguleko. Eskerrik asko dan hori, hona hurbildu zarien udaletxietako ordezkari guztieri, aldundizeri eta bai Gernika eta bai Bermioko udaletxeeri. Eskerrik asko dan hori. Eskerrik asko danoi, eta, bueno, badakizu zer pasatzen dan, azkenengo berba eitzen dauenak ja danadako esan da, así que errezen neuretzako. Bueno, sarri askotan esan da, eskerrak, aldundizeri eta nik aldundizen izenien, emon bidotez eskerrak, eskualde honetako udalerri guztizoi, hasikeratik, 2013garren urtearetatik, proiektu honetan sinistu dozuelako, ze ez da ohiko gauze bat, erakunde arteko lana itxi, sarri askotan politiken gauze txar asko entzuten doguz, bai batzutan adostasunetara ailegateko kapazidadie, badaku, udalerri diferentiek eta alderdi politiko diferentiek, eta, esan bidot gazteria politiketan, eredugarri zekari zela, ze adostasun horrek, adostasun zabal horrek aspaldidanik jorratuten gabiltzez, eta emaitzak lortzen, eta Gaztedi Bizkaia, Gaztedi Busturialdea horren eredu de. Guretzako pozgarri ze da, pandemizen ostien, Agerrek esan dauen ostien, esan dauen moduen, hitzarmen honen martxie berreskuratutie. Indarrak batute, batasunek indarra emoten dauelakon, eta guk uste dugulako gure obligazio dala, lurraldeko gaztientzako, kasu honetan Urdaibai Busturialdeako gaztientzako aukerak sortuten lagundutie. Eta horretarako da Gaztedi Busturialdea eta horretarako da Gaztedi Bizkaia. Politika integralak sortuteko, lehen Aritzek aipatu dau, politika transversala tiez, necesidade diferentiei, erantzuten deutsien politikak, enpleagarritasune, aisialdize, kulturie, formazioe, eta integrala tiez, maila diferentitako administrazioek eta erakundiek integraten dauzien politikak. Gazte politikak integralak esan bidiez, erakunde arteko alkarlana behar beharrezko dalako gaztien necesidadiek ez dizelako erakunde batzun eskumen barrokuek bakarrik, eta beste alde batetik ezinbesteko dalako aukera sortuteko sektor pribaue eta publikue integraten eta batuten ahalbidetuten dauen foruek sortutie. Eta Gaztedi Bizkaia horretarako da. Ze gaztiek euren bizi garapena eitzeko, prestakuntza proiektuek edo laneratze proiektuek garatu ahal izateko eskualdeko enpresan behar izana dakoie, eta garapen ekonomikoko, estrategizek lagundu itzen dau, bai eskualdeko enpresak diez, eskualdeko gaztiei enplegue emoten edo enplegue sorteteko, kapazitatea dakoienak. Eta era berien, Ekintzailetza sustatutie, gaztiek eurepe enpresa sortuteko kapazitadie ez daizien galdun, ze enplegue sortuteko enpresa izuepe bai sortu bidiez, horretarako gaztetarik ekintzailetza kulturie sustatu bide, eta horretarako be foro honek ezinbesteko diez. Orduen, eskerrik asko, bizino hori okin zuielakon udalerri guztizoi, txikizena handi, eskuzabalak esan zarielakon, marka propizutatik arantzau, eskualde modure, talde modure funtzionaten, ibiltzeko ahalegine itxi arren, eta esan, ba, gu dotela be bai eskerrak emon lantalde teknikuri. Beti astueti ez eta ezinbesteko ardatza diez. Ainhoa, Iñaki eta Gurende, bertoko gazte teknikarizek eta zelan ez Bizkaiko Foru Aldundiko gazte teknikarizek be bai, bazkanien, bapor honen motorra euret izelakon. Ez balitzek ez egunerokotasunin egongo eta gaztiek, ventanilla hori ez baleuke eukiko, gatz izango litzeke, ba, aukera horrek sortutie. Esan, helburue Gaztedi Bizkaiagaz esan dala beti oreka bat, sustatutie. Kapazidadiek batunde, edozein herritzen bizi den gazte batek, Bizkaiko gazte batek, aukera bardineko kitzie. Bardintze bazara herri txiki bateko, bizilagune edo hiriburu bateko bizilagune. Gure, asmue eta helburue da Bizkaize gaztientzako lurralde bat esatie, aukeraz beteriko lurralde bat esatie, eta horretarako eskualde bakotxa izan bide aukeraz beteriko eskualdie, eta horretara zuzendute dau Gaztedi Bizkaia. Proiektuen xehetasunek, Ainhoak, Iñakik eta Gurendek emongo eskuie, bai beste behin be, ba, benetan eskerrik asko zeuei eta esan, Busturialdeko gaztiei, Urdaibaiko gaztiei, Urdaibaik etorkizun bet okitzeko, lehen esan dauen moduen, gaur bituzela gazte horrek. Eta gaur dakoiela aukerak eta aprobetxateko. Eta, Lourdesek esan dauen moduen, gu hemen gagoz laguntzeko eta laguntzeko barrerak apurtu behar dabez. Eta ez dabe eduki behar ez konplejorik, ez beldurrik, herri administrazioetara ailegateko. Ze herri administrazioeta gauz bidelagun izateko. Eskuzabaltasunez, parte hartzea hitzetuten da sarri askotan, bai parte hartzeko egon bidiez. Parte hartzeko espazizuek, bai parte hartzeko borondati be bai. Eta gaztiei, Bizkaiko gaztiei, Busturialdeko gaztiei, Urdaibaiko gaztiei deitzen dotzegu, aktiboak izan daitezen, Busturialdea Urdaibai eraikitzeko, aktibeteko eta Bizkaize eta Euskal Herrize aktibeteko. Eskerrik asko. Bueno, ba, aurkezpenak egin ostien guk apurtxu bet, Ainhoak Gurendek eta neuk, teknikari moduen azaldukuz aurten, 2022garren urte honetan, martxan imingo dugu zen eta martxan imin dugu zen ekintzek, ja zehaztuko dugu apurtxu bet gehiago. Emantzipazio arluen, enplegue eta ekintzailetza arluen, hau izango lekide importantiena aurten be bai, badaku Busturialdeko 9. enpresa ideia lehiaketie. 9 urte diez ja, martxan imin gendunetik, pilo bat jente, pilo bat gazte pasa diez lehiaketa honetatik, sari asko eman doguz, bai sarietatik aparte be bai, aitzetuteko da, ba, bueno, beste hainbat enpresa martxan imin dizela, nahiz eta saririk ez hartu. Irailien imingo dugu martxan, enpresa ideia lehiaketa hau, eta aurreko urteetako moduen sariz ekongo diez, lehenengo puntzako, bigarren puntzako, eta be bai akcesit edo sari berezi bat emongo dugu aurten be bai, eta informazio guztize Gaztedi Busturialdeako sare sozialetan eta webgunean edukiko dugu, izan be, hau da, irailetik aurrera edukiko dugun, ba, ekintza importantiena edo nagusiena. Egun on. Bueno, eta hurrengo programa azalduko duguna laburki, arlo honetan da Gaztedi Busturialdea bekak 2022. Beka honekin, Gaztedi Busturialdea bekakin hasi ginen 2012garren urtean, eta ordundik aurrera oso ezaguna egin da gure eskualdean? Etortzen jakuz bai gaztiek eta bai enpresak, asko eta asko? 50 bekadun baino gehiago eduki doguz, eta esan ahal dugu %50etik gora enpresetan geratzen direla. Hori zergatik da, geuk be bai lehentasuna emoten dotzagulako. Ez dira emoten bekak edozelan eta edonori, ez, lehentasuna dira, aukera edukitzea gazte horrek, praktikaldi hori, beka hori amaitzean enpresan geratzeko. Aukera hori behintzat, aurreikusita edukitzea. Eta gero gazteak be bai, nahi izatea hortzen geratu. Horrek dira lehentasunak eta horrek emoten dotzo kalidadea programari. Ederto, eta hirugarrenez, enpleguegaz jarraitzeko aurton martxan, jarri barri dugun, beste programa bat aurkeztera nahi etxue, da Busturialdien gazte enpresak sortu eta sendotzeko laguntzak, emango dugu aurton. 8 laguntza emango dire, 2500 euroko, 2500 euroko, laguntzak, bak, 8, 2021 urtien, Gaztiek sortu dabezan enpresari. Nahi esan, pasan urtien sortu diren gazte enpresari aurtengoan emongo jakez bai hasiera horretan laguntzeko edo behintzat ja finkatzen joateko zortzi laguntza. Lehenengoz, eskainiko dugu laguntza horrek aurton, apur bat, Iñakik eta Gurendek esan dabena, ideia lehiaketan, bekatan egon, ideia lehiaketan egon diren horreri, borobiltasun bat emoteko, programa guztiz ere. Segiten du be bai emantzipazioen, bai kasu honetan hezkuntza eta prestakuntzan, justo bideoan ikusten gauz, emon doguzen aurreko urtietan emon doguzen prestakuntzak, aurten, prestakuntza barri bi emongo doguz, de hecho bat emon daku, laster Ainhoak eta Gurendek azalduko dauena, bai igaien be bai, martxan ipiniko dugu, kontutan gokintzen non gauzen, Urdaibaien, Busturialdien, surf formakuntza bat martxan ipiniko dugu. Surf irakasle ikastaro homologatu bat esango da, eta lehenengoko bidarrez Bizkaizen euskeraz, emongo dana. Hau be, igaietik aurrera dinogun moduen, eta kokatuten du be bai, bi mila eta hamalaugarren, 2024garren urtetik aurrera surf kirol olimpikoa izango dalakon. Orduen hor eskatuko dizat titulazioek okitzie irakasle moduen biarritzeko. Eskualdien dauen surf kulturie kontutan okintze, pentsa dugu hau martxan imitzie, eta dinogulez, igaietik aurrera martxan egingo da, eta eskualdeko 20 gaztek ahal izango dauie parte hartu, eta kontratazio konpromiso bat edukiko dauen ikastaro bat, formakuntza bat izango da. Eta eskualdien formakuntza eta enpresakaz, loturiegaz, jarraitzeko, apirilen beste formakuntza bat egin genuen, eskualdeko enpresa bategaz, 10 gaztek parte hartu ebena, eta, turismo aktiboko prestakuntzako formakuntza bat izan zan. Lehenengo aldizin ja eskualdien, 10 gaztek, hartu eben parte eta 6 lanien dauz. Konpromesu hori eduki gendun, eskualdeko enpresa ezberdinekaz, eta 10etik 6 gaur orduko lanien dau. Apirilen 25etik eta 29era egin zan, formakuntza bat da, 25 ordukoa, euskeraz, eta eskualdeko 10 gaztek esan dutelez parte hartu eben, eta 6 gaur orduko, lanien dauz. Aurton hasi gara era horretan formakuntzak eskaintzen, kontratazinorako konpromesu bategaz, eta lehenengoa guztiz, ondo urten dugu, así que. Bueno, eta aurten, martxan ipiniko duen beste jarduera bat, ikasketak hautatzeko orientazio eta aholkularitza zerbitzua izango da ikasle baitxa gurasoentzako. Beharrizan hau somatu dugu geure zerbitzuetan, Ze hainbat gazte datoz guregana aholkularitza eskatuten, ez? Suposatzen dugu informazio guztia dagoela hortik. Bueno, gauza berriak urteten dagoz, eta ikusten dugu, euren ibilbidea ez daukela argi eta nahiko berandu itzen jakiela. Orduan, ikastetxe guztietan, Busturialdeako ikastetxeetan, nahi publiko, nahi pribatuetan, DBH laugarren mailan dagozenean, hasiko gu holako, prestakuntza jarduera batzuk egingo doguz, orientazioa emateko eurari ze ibilbide jarraitzu. Gauza barri asko be bai dauz ikasketa munduan, eta igual ez gara behar bezala enteraten edo ez dakigu nun aurkitu informazio hori. Horrek lagunduko zelakoan, irailean ipiniko guz martxan, bai ikastetxeetan esan duten modura, eta bai gero zabalik egingo guz berriro beste holako holako jarduera batzuk gurasoentzako, Gernikan eta Bermion. Hori irailetik aurrera izango da. Eta amaitzuteko esan zabalkundien, parte importante bat ala gure webgunie, gaztedibusturialdea.eus web orrize, eta bertotik, zabalduten dule informazio guztize, izen emotiek be bertotik gestionaten duz, eta gaur egun bizi garen momentuen modu oso erreza eta agine dala gaztiek hartu emanetan parateko, sare sozialetan be bai bagauz, Instagramen, Twitterran eta Facebooken, eta azkanien dinotelez, modu oso azkarra eta zuzena eskualdeko gaztiekaz, zuzenien, parateko. Eskerrik asko.